artean edo bitartean, hori bereistea? Bueno, hor, segun ze kontestotan, ez da? Esate baterako, ba, gure artean, artean eta bitartean artean da, igual, mendi artean, ba, mendi bat bi edo askoren artean, izaleike, edo mendi bitartean, ba, mendi bi dagozen, ba, bitarte horretan. Baina, nik hemen, edabideetan entzundodan forma bat da, igual, toki izenakasa, eh? Esate baterako, jakingo dozu, supe, zautze, supe badakizun ondauen errontegiko zubiata, ba, jakingo dozu, ba, sasoi baten, ba, Barakaldo eta Erandio bitartean, egoala, ba, zubiari monumentua deritzen jakon bat. Luzeroan, eze balako ez, Barakaldora ez Erandiorako urzen biderik euki. Da, momentu batetik aurrera, ja, errontegiko zubia bihurtu zen. Ba, oraintzuago sarriago entzuten ditu nik, adibidez, ba, Zornotza eta Muxika bitartean, ba hor, zulo bat eginda bela hautzagan portuaren azpitik, ez da? Bueno, ba, zulo hori be monumentu ez bihurtzea gura gendukela, gogoratu nahi dut, eta ia, laster, ba, orain Zornotza eta Muxika bitartean dagozan bakotxe etenak edo zuzenbide bakarrak tan etxaroten egon biharrak eta galazoteko, ba, ia tunel hori behingoz zabaltzen dan eta erosago ibili ahalgaran, ez da? Esango dut zutor artean dala eta beste goze bat. Bai. Beste zarritan entzuten dut nik hau kalean da, ez da? Batez be euskera gitxirakien artean, zutani artean, ez da? Bai. Zupentzungo zen du nioz, ez da? Askotan entzuten. Zutani artean, ba, horretan beti posesibo erabiltzen da, edo hau reagaz egiten dago da, zuretan ide artean edo gure artean, gu ezin dugu esan gure arte, gu artean, ez da, gure artean. Beinula ba egoan, ba, Bizka Irratia sortu baino lehenago, ba, Bilbo Herri Irratian FM-en, gure zorion egileor lokutore ezagunak, eukan programa bat, eta hor bai, lagun artean eukan izena, ez da. Lagun artean, ba, entre amigos, esateko, hori ondo esan da dago, baina persona izen ordainekin, gu artean eta olakorik ezin da esan. Bueno, esan egiten dire, ezin dugu galazo, baina hobetu daigu zan, ba, zuzenak direnak, ez da.